Aita, laster segun izango da. Laster? Ostirala? Ez, aita, egun berezi bat. Larun bata? Oso egun berezi, aita. Badakit. Zure urte betetzea? Bai. 9 urte, Ai, nire neska txikia. Laster bizen baki. Tira. Urte betetze festa egin nahi dut. Lide, 3 aste falta dira oraindik. Bai, baina festa antolatzen hasi nahi dut. Ea, ze pentsatu duzu? Festa bat gelako lagunekin. Lagun guztiekin? Bai, denak gonbidatu nahi ditut. Guztira zenbat zarete, 20? 30. Kontxo. Eta non egin nahi duzu? Etxean? Nola, etxean 30 ume? Aita, ez gara umeak. Lide barkatu baina etxean ez dago tokirik. Nola ez? Batzuk sukaldean, besteak egon gelan. Entzun, Lide, eta festa txokoan egiten badugu? Bai, ze ondo, aita. Txokoan leku hartuko dut. Izugarrizko festa egingo dugu. Bai, gozokiak erosi behar ditugu. Jakina, lehenbizi sandwich batzuk eta fruta eta ondoren gozokiak. Fruta, aita, benetan. Macedonio prestatuko dut goxo-goxoa. Ondo da, pusikak nahi ditut. Pusikak? Bai, pila bat, kolore gorrikoak. Ados? Eta dero mozorratuta. Lide, urte betetzen festa da, ezin euteriak. Berdin da, nik mozorroak nahi ditut. Baldintza batekin. Ze? Nire mozorrotuko naiz? Aita, zu ez. Bai. Ni Superman izango naiz. Zure superaita. Ze lotza.